Toni Lasal titiritero antzezlea eta Simionov dantzatalde serbiarrak ikuskizun paregabe eskaini zuten ostiralean Euskal Herria plazan. Gaugiro programaren barruan dauden ikuskizunetako bat izan da, kultura saia, topik eta inguruko ostalarien laguntzarekin bat. Serbiar dantzatalde hau Mexikon izana da eta Espainian ere hainbat lekutan dantza egin dute. Adibidez, Bibeiro, Burgos, Santander, Tenerife, Mallorca, eta hauetaz gain, Frantzia, Grezia, Italia, Egipto eta beste hainbat herrialdeetan egon ondoren, Tolosan ikusteko aukera izan genuen. Eta ohikoa den bezala, beste behin ere jende asko erakarri zuten eta harrera eta arrakasta ezin hobeak lortu zituzten.